Txaldeon, mila esker honor bildu zareten guztioi. Beste zer baino lehen, doluminak agertu nahi dizkiogu, Kepa Deloioren senideei, lagunei, ingurukoi eta ezker abertzalearen famili politiko osoari. Esan nahi diegu, ez dugula etxiko euskal preso politiko guztiak kalera aterarte, eta ez dugula etxiko herri honen askatasuna eta bakea lortu arte. Agintzen dizuegu. Kepa Deloio galdakaoztarra zan. 20 urte egin ditu dagoeneko espetxean, eta 20 urte horietan urrunduta, dispertsatuta eta isolatuta izan dute. Gauza jakina da, egoera horrek zer ondorio dituen. Estresa, gaixotasunak, eta zoritxarrez gaurkoan bezala, behin baino gehiagotan heriotzak. Legedia arrunta aplikatu balitzaio, Kepa Deloio kalean egongo zatekeen. Honezkero, bere zigorraren bi herenak beteta baitzituen. Baldintzapeko askatasunean behar zuen beraz Kepa Deloiok. Eta hala izan balitz, akaso, une honetan ez ginatekeen bere heriotzari buruz hizketan ariko. Heriotza honen atzean beraz, salbuespen legedia dago. Egun indarrean dagoen espetxe politika dago, urrunketa, dispersioa. Eta legedi horrekin amaitu beharra dago. Berandu egi da dagoeneko. Berandu egi. Legedia horrek konfrontazio eta gerra logika bati erantzuten diolako. Eta herri honek, euskal gizarteak, aspaldidanik, bakea nahi duelako. Konponbidea nahi duelako. Behin baino gehiagotan esan dugu, eta ez gara esateaz nekatuko. Bake justu eta iraunkor batek eskatzen du dispersioaren amaiera. Bake justu eta iraunkor batek eskatzen du gaixorik diren preso guztien berehalako askatasuna. Eta bake justu eta iraunkor batek eskatzen du euskal preso politiko guztiak kalera ateratzea. Eta ieslari eta deportatuak etxera itzultzea. Ez dagoelako normaltasun politikorik, ez dago elkarbizitza eraikitzerik, espetxeetan ehunka preso politiko diren artean, erbestean, errefuxiatuak eta deportatuak diren artean. Beraz, egoera honekin amaitu beharra dago. Esan bezala, beranduegi delako. Ezin zaio guztiok dugun ardurari izkin egin, ez da zilegi. Galdera da, norbaitek uste du Euskal Herrian bertako eragile politiko, sindikal, sozial eta instituzionalek guztiek ere gure esku dagoen guztia egingo bagenu Espainiar estatuak gai litzatekela minutu bakar batez ere egoera honi eusten jarraitzeko. Norbaitek pentsatzen du. Garaia da, mahai baten bueltan eseri eta bide horri bat adosteko. Esan bezala, herri honetako eragile politiko, sozial, sindikal eta instituzionalak. Bide horri bat dispersioarekin amaitzeko. Bide horri bat gaixorik diren presoak berehala askatzeko. Eta bide horri bat, esan bezala, berandu baino lehen preso politiko guztiak kalera ateratzeko. Esperantza mezu bat ere igorri nahi dugu gaurkoan. Estatuak boteretsuak dira bai, behin baino gehiagotan frogatu dute hori, eta zoritxarrez gaurkoan berriro ere konstatatzen ari gara. Baina desarmearen kasuak erakutsi duen bezala ez dira garaitezinak. Ziur gaude, esan bezala, herri honetako eragile politiko, sindikal, sozial eta instituzionalak esku jarduten badugu, gai izango garela, gai honetan ere, estatuen borondatea behartzeko eta estatuak behartzeko behingoz, afera honi ere, irtenbide justu eta iraunkor bat emateko. Bukatzeko, hainbat deialdi egin nahi dugu, edo luzatu nahi dugu gaurkoan. Hasteko, bihar, arratsaldeko 7etan, herri guztietan
kontzentrazioa deitzen ditu ezker abertzaleak, ohiko tokietan. Bestetik, bihar ere bai, iluntze partean, lehen harrera egingo zaio Kepa de Loioren gorpuari Galdakaon bertan. Azkenik, datorren larun batean, manifestazio nazionala deitzen dugu arratsaldeko 6etan Galdakaon udaletxe plazatik abiatuta.